Sindikaren jauregitik barri de zaharrerantz jo nuen. Banekien erantzun berdintxua emango zidala katedraleko atezainak ere. Aba jakuek bazuela aurrera kezkarik. Baina, hogi mutur bat baino zerbait gehiago ere aterako niola erabakita, arantz jonuen. Noiz ez da igande aberatzen eta fraideen etxean. Batxisto berak ez du zalantzarik. Dakien bakarra. Etzuela zaltzain laportutako arrautzaz gain beste zer jan. Eta goz zegoela. Ardoz lagundutako irugiarrez harindu behar nuen bada, atzera aurrera ugarien neke gozetua. Osasun abaiakue, honein batiz hiru begiko zubitzar bat barri de zaharrerantzko biderik laburrena. Kareli gabeko zubi estratan zehar abiatu nintzen. Makilaz zorua joz, eragozpenen muka. Baldarri mintzio ikasi haietan ezinbestekoa nuen makila. Azpaldiko partean ez nuen eta nahi bezain bizkor lortzen, txaplata mehetik eltzen zitzaidan argi urriaz ezer ikustea. Nabaritzen nituen urrutiko gauzak, baina gertukoak gero eta barratuagoak zitzaizkidan. Zubiaren erdi aldera iritsi eta kolpe bat entzu nuen oinarriaren kontra. Irin sakukada bat gurdi gainera botatzen denean bezalakoa zubi inguratu, txafla eta mehetik barrena begiratzera saiatu eta gorpu bat iruditu zitzaidan. Egun hartako bigarrena. Korronte gero eta biziagoak arriskoinaren kontra bota eta han trabatua. Handia, bat iztobera itxuak ikusi behar ura ere